Mikel Gaztañaga, Euskal Teleuskadiko kirol zuzendaria, urtea bukatzen, etxean, utegi berezi honetan, gutxien ezaguki dugu, etxean bukatzea. Zorionak, indako lanagatik, ez dela gutxi talde berri bat, maila baten egotia, eta maila ematea gutxienez, eta are gutxiago aurtengo egoerakin. Zer muskun zaizue? Bueno, egia esan ez gare egoera honen, ez? Gabiltzan bezala COVID honekin, baina bueno, egia da hasiera gutzako ona izan zen, ez? Gogotsu indartsu hasi ginen, eta egia da gero ja aislauta eta gehatu ginenen da karreripe, bueltau ginenean, bai pixkat korredorek, bai ekipa, ekipo guztik, ez? Gehatu ginen pixka eta airean, karrera gutxigokin, da egia izan aldaketa handia izan da, ez? Eta pixkanaka egera hoitzen egoera honta, eta ikusiko dugu, espero dugu hurrengo urtean pixkanaka gauzak aldatzea jutea, zati danantzako egoera larri da, eta pixkanaka hobetzen dihon aukera hau. Maila berria, proba berriak korritzeko aukera, atzo adibidez Paris Tours, asoko karrera bat, errepide berri hauetan, zer muskun zaizue? Egie gustora gatu nintzen, ez, korredorekin, egie da asko korritu zerela aurreko hilabeteetan eta nivel politezola, baina bukaera arte horre ontzien pelean, gero suerte txarra eukizon julen bai aurrentzi jola eta pintxazo batekin, baina gustoa, karrera polita eta nik uste repetitzeko mungarela. 2021, zaila izangoa, txornarik fitzatzea, dana pixka zaila izangoa, zailagoa, ze horrek ez du bezue? Egie zaila inok ez daki nola izan behar dan, ez? Danak nahi dugu berriz lehengo egoerara bueltatzea, baina ikusten da oso zaila dagoela, eta behintzat eskatzen duguna pixkanaka egoera aldatzen juten dan, danantzako, bai gutzako eta mundu guztiantzako hobea delako, ez? Eskerrik asko eta zerkenak indako lanagatik. Venga, eskerrik asko.